Sormen BKD deialdiaren edizio berrian komiki proiektu bat laguntzea erabaki dugu. Durangoko azokako azken edizioetan nobedaden artean komiki lanak ikusi ditugu. Eta bada, genero bat, apurka-apurka, bere lekua egiten dabilena. Leku zabalagoa beharko lukeela pentsatuz. Sormen BKD berria generoari zuzenduko diogu. Orain dela 8 urte hasi zuen ibilbidea. Rol mundua ezautu dugu. Kai-nakai artistari esker reggaetoia euskaraz. Ipar Euskal Herriko ikusentzunezkoetan murgildu ginen. Bainolet telesaiari esker. Barraka bideojokoak ere bere bidea egin du. Arte eszenikoetan eukaliptus hausnarketarako obra saritu genuen. Gaztetxoendako animaziozko serie polita aurkeztu ziguten iaz marrami hau sorkuntza taldeko neskek. Eta ikusiko dugu aurtengo azokan Abadinoko irati basetak zer nolako lan artistiko eta plastikoa prestatzen digun. Oso pozik gaure. Ibilbide honetan zehar, Sormen beka honek izan dituen emaitzekin. Guztiak ere, euskarazko sorkuntzak bidetxoa egin dutelako. Eta guk gure bidetxoa egiteko azpimarratu nahi nuke ezinbesteko bidelaguna izan dugula hasieratik. Durangoko udala. Sariketa honetan banatzen dugun 15.000 euroko laguntzaren zati handi bat udalak bera jartzen du. Eskerrak beraz udalari eta Paule Sánchez Durangoko udaleko euskara zinegotziari emango diotitza, zelan ez? Eskerrik asko Nerea. Niretzako be, 8. edizio hontan aurkezpen ekitaldi honetan egotie plazerra handize da. Urtez urte, beka honek Durangoko azokaren baitan euskarazko sorkuntza sustatzeko eta sortzaile barriai bidea errazteko konpromisoa berresten dugu lan. Gerediaga alkarteaga elkarlanien Durangoko udala hasieratik egon ginen proiektu honen atzien. Eta ondo esan duzu moduen 15.000 eurotatik udalak 12.000 ipiniko dugu udaletik, ezta? Eta beti be, euskararen eta kultur sorkuntzaren aldeko apostu sendoa eginez. Ondo esan duzu moduen, 2025ko deialdi hontan komiki proiektu bat sarituko da, eta irabazlearen lana datorren Durangoko azokan aurkeztuko da nobedaden artean. Alan, irati basetan lana ikusiko dugu, iazko saritua izan zen, Arien Isla lana plazaratuko dugu. Eta atzera begire, zelan ez, ezin arroago egon, aurreko edizioetan saritutako lan guzti horietan. Nereak aitatu dauzanak. Proiektu guzti horiek eta besteek be, erakusten dabe gure sortzaileek sekulako talentue eta gure kulturaren aberastasun hitzela emoten deutziela. Sormen beka da, hauz da soilik laguntza ekonomiko bat, plataforma bat da bebai, sortzaileen euren lana garatu eta jende aurrean plazaratzeko. Horregaitik, gazte sortzailei batez be, deia luzatu nahi deutzet, proiektu bat eukinez, grina, pasinoa, ideia bat, parte hartu egizue, hauze bada dago esan aukeretako bat bebai. Euskara sortzea, euskara biziaraztea da. Gure hizkuntza eta kultura indartzeko modu eraginkorrenetakoa. Eta horregaitik jarraituko dugu lanean komunitate osoaren laguntzagaz. Amaitzeko eskerrik beroenak Nereari, Gerediaga elkarteari, urtez urte luzeetan gainera egin dozuen lan nekaezinagaitik. Eta zuoi guztioi bertaratzea gaitu bebai eskerrak emotea. Eskerrik asko. Gaur hemen aurkeztuko duguna 8. Sormen beka da. Urtia pasatzeia, baina benetan. Ze ondo, 8. 2026an, 71. Durangoko azokan, ezautuko dugun lana aukeratu ahal izateko deialdia egiten gabiltza gaurtik.
maiatza, gaurtik, jakina, hilebetia falta dira, baina hilebetiak behar ditzu, aurkeztuko dian talde, pertsona horrek, eta bar. Komiki proiektu bat lagunduko dugu sariaren 15.000 eurokin. Aurreko edizioetan bezala, euskarazko sortzaile berriei zuzendutako beka da. Eta beraz, sortzaileak aurretik bakarka, gehienez 2 lan bakarrik izan alditu argitaratuta pertsona horrek 2 lan, gehien. Bestela ezin da aurkeztu. Maiatzaren 21. izan da. 4 hilabete daude lanak aurkezteko. 4 hilabete, esan duzu. Izan ere, irailaren 21 bitartean dago epea proposamenak eta beharrezko dokumentazioa aurkezteko urtero lez. Ibilbide ezberdina duten lagunek osotuko dute epaimahaikoa eta euren erabakia. Durangoko azokan jakinaraziko dute komunikabideentzat antolatuko den prentsaurrekoan, garbi zeuan, Durangoko azokako azken edizioetan nobedaden artean komiki lanak ikusi ditugu. Eta hori, orduan ez zian hautatu ziren, jakina beste gai batzu zian, baina ikusi ditugu komiki lanak hainbat. Eta bada genero bat, apurka bere leku egiten dabilena. Leku zabalagoa beharko lukeela pentsatuz. Sormen bekada berria generoari zuzenduko dugu. Orduan, prozesuan, hoize, erabaki gendu. Esan duten bezala, zati baten, ez da, aurkeztu, baina aldi berian, baldintza batzuk derrigorrezkoak, badaude esan ditzutenak, hoize, gitxienez, argitaratu ditut orduan emango diazue, ez, berriak, 2 gehien jota, 2 argitaratu. Eta orduan, egiz esan, bakoitzak ere modu batera aurkeztu aldau eta bar, baina gauzia da, ondo azaltzia zer dan aurkezten dena, zehatik, eta batez ere jarri ditugun baldintza horrek mantendu, formal. Hori da, izen emoten dauenak aurretiaz publikautako gehienez 2 lan eukin behar dauz. Nereak ondo esan dau. Maiatzaren 21-etik, iraian 21-era bitartien, zuk zure proposamena, zure ideia, zure grina zelan azaldu, zelan sortuko zendukeen, eta oinarrietan jasotako dokumentazioa eta hori atxikitu beharko duzu aurkezpenerako. Eta gero, diru partida honegaz, zure ekoizpena, lana sortzen, garatzen lagunduko da. Bai, guri luze txoitze jakina, urte bete ez du, baina aldi berian ze pozik urrengo azokan jakitzeko eta ikusteko jakina aurretik, aurten jakingo dugu, baina datorren urtean disfrutatzeko egin dauan, ikerketa, aurkezpen guztiak. Niretzat izaten da, goi mailako, personalki.